Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ostirala iritsi da, asteburua eginkizun eta gozatzeko aitzakiz betea dator, eta egia esan gustoko dugu asteburuetara indarrez iristea. Indarrez eta pasioz, Inigo. Gaur, urriak 17 pasioen mundu eguna da, eta tira, guk sortu dugu. Sortu dugu ez, sortu genuen oiana. Duela 4 urte goiurik hori ekarri zuen gurera, eta hemerotekari tiraka topatu dut. Pasioa hemen da hemen. Existitzea zilegi den gutxieneko hori. Gorka Orbizuk bagara matzak gaurko egunarekin eta pasioz jarraitzen dugun artista baten gana. Duela gutxi kaleratu du kolaborazio bat gainera Gorka Orbizurekin, nor eta gaurko egunez jaio zen Kike Gonzálezek. Madrildar rock kantautorea, 80ko hamarkadan hasi zen musika munduan eta sekulako abestiak egin ditu ordutik. Entzuten dugun zuzeneko honetan Joserra Senperena donostiarra da ari da pianoan, eta Carlos Arantzegi bateria jotzaile tolosarra ere izan da berarekin lan egin duen musikarietakoa, eta duela gutxi berriroarekin jotzen hasi da. Asko dira Kike González eta euskal musikaren arteko loturak. Hemen entzuten ari garena Senperenaren soloa zuzeneko diskoan, baina beste lan batera joango bagina, elkarreko maila analogiko hartu eta izeta baserrian grabatu zuten diskotzar hau ere ekarri nahi nuke. Arantzegi bera da baterian dagoena. Al seguir sus pasos le abrió su cajita de música con un disparo seco como un jugador desesperado. Estoy calado. Nik ez dakit loturen festa noraino eraman dezakegun gaur. Esango nuke oraindik gehiago badagoela, Ea bota. Ez dela Kike González eta euskal artista baten arteko lehen kolaborazio izan Gorka Urbizurekin entzun duguna. Izan ere gaur urteak betetzen dituen kantautore madrildarrak Kike Gonzálezek euskeraz abestu zuen duela urtetxo batzuk. No te dirá jakin nahi nuke oroimenaren krabelin gorriak. No te diren jakin nahi nuke gure hilotzek.
Bai, lotura asko sor daitezke hemendik, baina esan genezake bide ertzean Kike González eta Gorka Urbizu lotzen dituen elementua Carlos Arantzegi bera dela. Musikari tolosarra, aipaturiko proiektu hauetaz gaine beste 11 talde zein bakarlarirekin aritu dena. Bai Euskal Herrian eta baita Espainiar estatuan barrena ere. Arantzegi topatzen baduzu ez dakizu nondik datorren eta nora doan, baina dagoen tokian gozatuko duzu bera bateria jotzen. Eta bizitzaren paradoxak zer diren, azken hilabeteotan lotura festa honetako artista denekin jotzen ikusi ahal izan dugu. Gorka Urbizurekin ari da jotzen, Kike Gonzálezekin oraintxe bira uste dut geldik dagoela, baina jotzen aritu da disko berri honen aurkezpenean, eta bidertzeaneko Imanol Ubedaren Doninorrez proiektuan ere, azken hilabete hauetan, jotzen ikusi ahal izan dugu. Kantuok egin ditut, baina ez dakin norentzat. Ta orain, ez dakit barz lertu, errekaz negarekin. Zorionak Kike Gonzálezi bere 52. urtebetetze honetan, eta zorionak Carlos Arantzegiri ere. Gaur ez dira bere urteak, baina aitortza hau egiteko baliatu nahi izan dugu gaurkoa. Ganbara beti martxan ez nago etxitzeko. Kantuok egin ditut, baina ez dakin norentzat. Kantuok egin ditut, bala inor bestalean. Orain, ez dakit barz lertu. Pasio giroan jarraitzeko gaurko egunez 1604an Johannes Kepler astronomoak supernova bat ikusi zuen Ofiuko konstelazioan. Orain arte gure galaxian esnebidean ikusitako azken supernova da. Keplerrek bere distira kalkulatzen jarraitu zuen, begi hutsez ikustetik urtebete beranduago desagertu zen arte. Badakizue saio honetan asko gustatzen zaizkigula izarrak, asteroideak eta galaxiak bereziki Julen Goikoetxeari. Zure mapa galaktikoan dena prestau agurra zalantza eta egia nabeak piztu dira. Eta hemen pasioa bada existitu beharrekoa, nik dantzara jo beharra daukat. Exigitu barkatu. Denbora guztian existitu irakurri nahi duzu exigitu beharrean. Exigitu beharrekoa, nik dantzara jo beharra daukat. Alicia Alonso, jaiotzez, Alicia Ernestina de la Caridad del Cofre Martínez kubatar dantzari eta dantza irakaslea gaurko egunez jaio baitzen. Balete romantikoaren historiako dantzaririk handienetakotzat jotzen dute askok. Eta kaso ez hain sofistikatua, baina beste artista puxka bat bertsolaritzan aritutakoa. Gaurko egunez jaio zen Angel Mari Peñagarikano, bertsolari gipuzkoarra. 80ko hamarkadaren hasieran hasi zuen bere ibilbidea eta 81an Gipuzkoako bertsolari txapelketa irabazi zuen. Plazaz plaza gehien aritzen den bertsolarietakoa da, oraindik Peñagarikano. Oiana, behin hasita antzerkia ez dugu aztertuko. Ez, jakineneko ez. Gaurko egunez jaio zen Rita Hayworth, aktore estatubatuarra, abeslaria eta dantzaria izan zen 1955 urtean zineman lanean hasi zen arte. Gilda filmeari esker egin zen ezaguna nazioartean. Dantzatu nahi nuke zure oinak. Gaur arte zenik baketzaizkigu faltako eta kafe hutsa hartuko dugu Amaia Santa Maria Andres artista multidisciplinararekin. Nik azken egunetatik berririk bitxienak ekarriko dizkizuet. Eta nik agenda prestatu dut, Gartxotun zain letonak bere musika gomendiak ere badakartza, beraz hau estutu egin beharko dugu. Entzuleok urriak 17 ditu gaur eta ostirala da, gu prest gaude saio hasteko. Ongi etorri guztioi, bigarren kaferan naiz irratian zarete.
zuekin entzuleoko Jana Maritorena genbe, egunon. Egunon! Eta zuekin Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1049 garrena du, urriak 17, goizak 10 eta 18 izango ditu 5 segundu barru. Guiru gara, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongetorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Goizeko 10:19 minutu ditugu eta gaurkoa abiatzeko utziko diazue kantu hau aukeratzen. Urrutira ikusten ez bada, gertuago saiatu altzara, dena erortzear dagoia da. Entzuten ari zaretena Janire Arantzabe esan ezin, eta azpian entzuten duzuen piano hori nik jotakoa da, baino ona ekarrietzeko aitzakia izan da, gure laborategiko off-bear zahar hori dela. Hain berezia zen maketa prozesuan eta grabatu genuen piano hau, estudio handi batean eta piano handi batekin gerora aritu baginen ere, barabaki genuela piano honek geratu egin behartzuela. Eta gaur gaueko 12etan, alegia justu ostirala abiatu den horretan kaleratu dugu, esan ezinetik, hormetan idazten eta zaila da, 9 kantuk osatzen duten zure umetxo hori nolabait aletzea, baina nire kanturik gustokoena akaso hauxe, lotxatira. Lausatu zaizu egira da, dena agortzen bada, denbora da gure azken bala, tristea bezain ederra da. Maite duten tarte hau abiatu horretik, gure txatera begira jarriko gara. Kaixo, egunon, zer modu zaurete? Nire maite duta da, asteburua datorrela. Gaur Tolosan Uxuek erejeta ikustera noa. Intu jai espazioan hariko da, gure lankide Mai Gorostiaga, eta bere inguru horretan izango da. Eta igandean Santelmo museora bisita egingo dut. Zoragarri, indiokerrek egunon gaztiak Eneko hemendik diote bertsoa astelenen jasoko duzula. Bale, astelenean. Astelenean, martxa hontan Gorka Eneko 27 urte beteko ditu. Bai, hori zure bertsoa jasotzerako. Baina, tira, beti aztu intze, 21 dituzu? 21, bai. 21 urte bete ditu Eneko. Guapa! Zerdan, Nik hau guztoko dutze, ona iritsi den jende gaztea, goiuri etorri zen honea, pentsatuz, zela munduko gazteena, zela. Eta mundu guztiari da urtea betetzen. Ni izan ezik, mantentzen naizela, ezagutu gineneko 22 urteetako... Adino izango genuen, 21. Benetan, hainbeste pasadaia. Pixka gehiago zenuen. Bat geixo, ez da askoz gehiago. Egia esan ez da egiten bat urteko aldea daukagun, bat? Bat, claro. Nekien. Bai, zuekainekoa zea, eta ni maiatzekoa. Beraz, 11 hilabete edo, ez? Ez, 11 hilabete bat. Ai.
Bueno, gure dantza ikaragarri ateramen da, Ostras, 62,5. Bueno. Iaia eneko Ez da nadina. makala. Koreografia oso ongi. Egunon ostiralon dio hemendik nekane altzelaik. Bueno, ostiralon zuri ere nekane. Guk maite duten tartearekin egin barritu gurrengo minutuak, Oiana Maritoren agenbe, eta eskatuko dizut, zure maite duta. Uste noizbait olako zerbaiti eskaini didala nire maite duta kalean, ola ibiltzen diren artistei eta bar, baina aurreko batean justu paseatzen ari nintzen pasealeku berritik, eta badago hor gizon bat, musika egiten aritzen dena. Bueno, egin baino, uste dut musika jarriten dula, oso musika politia jartzen du, eta gero berak gainetik trompeta jotzen du. Agian ez da trompetistarik onena izango. Baina, ni horri inguruan eserita egon nintzen, eta ez dakizu ez goiz politia mantzian. Zetarte politia bere musika entzuteni dantzan ibili nintzen, eta gaina lotxi gabe eta gustora dantzan horre guzkipean, jo, eta Non izan zen markatu? pasealeku berrian Donostin. Bai, eta askotan ikusten dut, baina egun hortan ez dakit zehose berezia sentitu nun, eta eskerrak, bai, eta maite ditut horrelako artistak, ze pixkat goxatu iten dute kalea ere bai, eta oso gustora egon nintzen, eta gero eskerrak eman nizkion, pasa nintzenean, eta hoxe, eskerrak asko, holakoi. Ze gauza ederra, nik ulertzen dut batzutan jendeak igual saturazio sentsazio hori ere izango bai, duela, batez ere Donostian udara partean eta bar, baina ala eta guztiz ere kaletik joan eta musikari bat musika ondo egiten entzuteak, ondo dio danean, enaiz virtuosismoaz ari, zuk esan duzuna, txukun, goxo, Bai. mimoz, pasioz ari bada, hori da exigitzea zilegi den, ez? Gutxienik hori, uste dute aldatzen didala eguna, sortzen duela beste zerbait, eta bazoa zela, pixkat, kalea jaten bezala, ez? Bai, hori eskertzekoa da, bai. Kriston plazera sortzen dit. Bai, oso gustara nintzen. Eneko zein da zure maite duta? Nere maite duta da, aste honetan komentatu dut hobby batekin hasi naizela, berreskuratu dutela, irakurketa, eta ez dakit hobbia dan, edo zer, baino asuntoa da nere kuadriako batzuk arrantzan hasi zirela, arrantzatzen, eta, bueno, ni asteburu honetan animatu naiz, eta arrantzatzea jun ginen, 5 lagun, kuadriako 5 lagun larun batean Orion, eta, bueno, ondo, izan zen deskurrimendu bat, egia zan oain arte probatu ez nuna, baina egia da baita ez genula... Ezer arrantzau? Ez, hori da, ez genuen ezer arrantzatu, gu pentsatzen, katxalote bat ekarriko deu, etxea. Kiston afaria presatuko deu. Kiston afaria, bai, parrilla da ingo deu, ez dakize, kamioi bat ekarri beharko deu, azkenen, ezer ez. Esku gutxik, etxera. Ai, kotxauak. Bueno, baina gozatu zenuten edonola ere. Hori da. Bai, hori da. Ez da gutxi ba. Uipa. Nere gerrian, miros leinuan, arraun horru biozkadaren oiua. Akasuneko Benito pentsatuko luke, ez zaretela hijitoak, ez zaretela mirotzak, nahi bai hori joan eta arrantzatu, baina bizitza ez da inerresa, Ez, deskurritu nun ez dala ainerresa, ez bizitza ez da arrantzatzea ere. Eguzki printze urrez jantzia, garaiz mina dara maleia ontzian, denboretan mirotzen atza, kantaurian itxatzirik den ukatza. Ez gara mirotzak eta ez gara hijitoak, baina izu arrantzan saiatzeak ere badu berea. Nik egia esan nire maite duta, eskeniko diot, enbidiari orain arrantza ipatu duzula,
ze nire piraguismoan maisu eta irakasle izan den Aitor Goikoetxeak, Kaiak Basque Countryko gure lagun horietako batek, egin du, hemen etxe honetan ere lagun dugun beste pertsona batekin, gogoratuko duzue halako podcasta osatu genuela, Bikin Basque Kaiak izeneko proiektuarekin, eta Iker Sansinenea ere eurekin izan da, Dani ere beraiekin egon da, Ines ere nolait piraguismoaren lagun ditudan batzuk, aste guztia hartu dute Kantabriako eta Euskal Herriko kostan 4 egunetako espedizio bat egiteko, eta Sansinenea oso trebea denez biziraupenean, arrantzatu dute pirauatik, ez dakizu zeharrai puxka arrantzatu dituzteneneko, eta orain epatu duzunean gogoratu naiz enbidia biziz, baina aste honetan jai hartzeko aukerarik genuen, Goiuri jai hartuta zeukan, Imanol New Yorken daukagu, eta pentsatu dut, etzela posible, baina enbidia latza bizi izan dut. Goizego 10:28 minutu eta barkaidazue, baina horrelako eduki extra sorpresatxu bat aurkeztu behar dizuegu segituan entzuleok, Janire Arantzabe telefonoaren bestaldean dugu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan dago 10:29 minutu eta Janire Arantzabe telefonoran bestaldean dugu. Janire Arantzabe, egunon? Egunon, ekipo. Ondo altzabiltza? Ondo, urduri eta pixkar lasaian liberen, ez dakit, azkeneko azte hauek, bizitakoa eta gero, eta diskoren prozesua eta gero egizan, eman diate aukera, azkeneko bi asteetan bentsat lasai aritzeko eta honi begira jartzeko, eta egizan eskertzen da, eta beti gauza berriak ateratzen direnean, eta alako erbitze bat bizitzen dezunen, orduritasun puntu horrekin, baina liberen lasai indagoaz oso arrona olako egizan. Bidatu emango ditugu. Atzo edo gaur goizealdeko 12etan kaleratu du esan ezinek hormetan idazten, aipatu dizu eta duela minutu batzuk. Nire kanturi gustokoena nolabait ere jarri dut hormai gainean, baina Janire etzegoen entzuten, beraz ez diot oraindik kontatuko zein den. Janire Ordizirrok jaialdiaren muntailanetan ari da, eta Ordizirroken baitan bihar esan ezinek aurkeztuko dugu, hemen ezkarebiliko ja trampetan ez, hormetan idazten disko hori, eta Janirerekin izketan jarraitu aurretik argia dugu gertu, akaso Janireren kantu kutxinena izan daitekeena. Minak aldatzen gaitu, ta orain argia dugu gertu. Minak aldatzen gaitu, ta orain argia dugu gertu. Aurrerapen kantuan entzun genuen Sara Zozaia kantuan, hemen Idoia Asurmendi, eta nolabait eskutatik ies egindu dagoeneko, Janire, astetan eskuartean izaten den horrelako proiektu bat, batean denona ere bada, eta ordu gutxi igaro badira, lehen erreakzioak eta lehenengo mezuak jasoko zenituen azken ordu hauetan. Bai, eta bada beti zerbait oso kuriosoa, ez dakit, alako egun batean jeki eta batean hori, hainbeste denboraz gordeta izan dezun zerbait kaleratera eta jendeak kontatu aldizun eta esan aldizun eta askotan kantuek hartzen dituzten, lehenengo orduetan bertan hartzen dituzten leku eta dimensio berriak, ez da uste hori badala kaleratzen gauza politenetako bat, da justu kantau garri ez dula badala nire kutxunenetako bat, eta eguna aukeratu nunen, diska kaleratzeko nik ez nula baiegi pentsatu, besterik gabe gaur zeguntzan, baina gaur enteratu naiz, esan diate, badala gaur minaren kontrako eguna, eta uste kantuek badutela nolabait, kantu hau salbatu nautela askotan minetik, eta aldi berean irutzaineko kasualitate polita. Disko hau minaren kontrako egunean atera izena, eta inzuten ere kantu honek badulako esaldi hori ez, minak aldatzen gaitu eta orain argia dugu gertu eta irutzi zaitoko kasualitate polita adibidez, diska gaur atera izana eta kantu hau hemen egotea.
orain heldu jazu estu, kantatzen duzu hemen Idoia Asurmendirekin, gaur diskoa, bihar diskoaren zuzeneko aurkezpena, eta estu heldu beharreko jende askorekin egoteko aukera esango nuke ere bai Janire. Haze asteburua datorkizuna horretik. Bai, uste disko berri bat kaleratzen dezunean ere bai gauza asko pilatzen diela, eta niretzako besteetan ez bezala diskonekin lortu dugu nola baite, lehenengo aurkezpen hori, bizkat kontzientzia batetik ere eraikitzea eta aukeratzea, ez? Eta niretzako oso berezia da hain bereziak diren kantu bat, eta hainbeste denbora prestatu eta ondu egun lan bat etxien aurkeztea, hori, maite den jende askorekin holtzan, eta baita holtzatik bestalde, ez? Eta oso berezia izango da bereziki, Ordizirreko dalako jaialdi bat asko eman didana, eta artista bezala eta proiektu bezala ikusi duna nola baita esan ezinen bidea, eta izan dana honen testigu, eta leku horik ez dago esan hau dena aurkezteko. Bihar arratsaldeko 8:00 Ordizirro jaialdiaren baitan, esan ezinen disko berria entzuteko aukera zuzenean, baina plataformetan dagoeneko badago, Spotifyen ez duzu entzungo, beste guztietan bai, baina honen inguruan ariko gara lasaiago eta luzeago egin beharreko entrevista akustiko horretan, ustut egun horretan, nik ere, Janireren aldean esertzeko auto egingo dudala, eta kazetari txaketa kenduko dudala. Janire Arantzabe, besarka handi bat Ordizirrekoko jende horri guztiari, bihar ikusiko ditut nik eurak ere, segi lanean eta gozatu diskoaren erditzetxo. Mi esker ekipo plazer bat. Goizeko 10:34 minutu, bagoaz aurrera entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bai, hemen idoketia dagoeneko plataformekin ikaragarrizko festa, ze Spotify gure bizitzatik kentzeak eramaten nau beste 3 plataforma erabiltzera probak egiteko, eta Deezer eta Qobuz eta bestelakoen artean, hemen nabil ni festan, baina orain bai, Bashed Out, This Is The Kid kantonekin egingo du aurrera. And so the outside it bashes us in. Amaia Santamaria Andres, Bergara, artista multidisciplinarra. Implikazio handiko pertsona da, detailerako gaitasun handia duena. Horixe berarekin lan egindako pertsona batek esandakoa, eta agian hori bere izaerak eman dio, edota duen formakuntza handiak. Izan ere Euskal Herriko Unibertsitatean graduatua da, eta horrez gain, Bartzelonako Unibertsitatean burutu ditu arte garaikide teknologiko eta performatiboko masterra eta produktuen diseinuan ere formakuntza jasoa da. Ikasketa hauek egin bitartean gainera, argazkigintza eta ikusentzunezko arloetan ere espezializatu da. Blessed are those who see and are silent. Blessed are those who see and are... Horrek guztiak, euren artean oso ezberdinak diren egitasmo askotan lan egitera eraman du. Hezkuntzaren alorrean, eskola espazioak ingurune hezitzaile eta inklusibo bihurtzeko proiektuan proiektu diseinatzaile da. Hezkuntza artistikoko irakasle ere badelarik. Azkuna zentroan proiektu artistikoen irakurketa, ikerketa eta idazketa garatu ditu. Gau zuria jaialdirako Jardin de Medianoche argi instalakuntza parte hartzailea burutu zuen. Klimatik proiektuan lan egin zuen. Ondarrak eta Lanbora film laburretan arte eta jantzi zuzendaritza gauzatu ditu. Maria Goirizelaiaren Jerma antzezlanean agertzen diren bisualen sorkuntzan ere aritu zen. Atalak proiektu eszenikoan ari da, eta Garazi Egigurenen Argilunak dantza ikuskizunean proiekzio eta zuzeneko grabazioez arduratzen da besteak beste. They did unfold, and the wind did fill them. And they did unfold, and the wind did fill them. And they did unfold. Ni pertsonalki azken lan honetan parte hartzeagatik ezagutu dut, naiz Jerma lana ere, ikusi dudan eta arte eszenikoetako tartea izanik, horrelako lanetan egindako ekarpenari buruz arituko gara berarekin. Asko baitu kontatzeko. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Amaia Santamaria Andres. Egunon, Amaia, ongi etorri bai. Egunon.
Bueno, zuke oian aipatu duzu, ezagutu duzula Amaia, garazi egigurenen argilunak dantza ikuskizunean, eta nik konturatu naiz, baita nik ere, baina atzo WhatsAppez aritu ginenean gaurko konexio hau frogatzen, enintzen konturatu Amaia hortik ezautzen nuela. Uste nuen, bestela ezagutzen nuela, ni pertsonarekin nik kointzitu, noizbaitze ezaguna egiten zait, eta orain egin dute lotura. Bueno, Amaia, ongi etorri izan da bezala, nik galdera bat egingo dizut, galdera bikoitza da, eta aukeratu dezakezu bi galdera horietatik zein erantzun, edo biak nahi baduzu, biak ere bai. Gero janak, gai mardulagoetan murgilduko zaitu, baina bi galdera hauek badute bere mamia. Gure gonbidatu guzti egiten saiatzen gara, eta da, batetik, zure hileta nola visualizatzen duzun, nola imaginatzen duzun zure hileta. Hori da aukera bat. Eta bestea da, zinema zuzendari batek zure bizitzaren inguruan pelikula bat egin beharko balu, baina ezin du kontatu zure bizitza osoa, baizik eta zure bizitzaren pasarte batean kokatuta egon beharko balu pelikulak, zein pasarte aukeratuko zenuken? Vale, a ver, kaldera komplikauak. Lelengua ninguruan ez dut ingo berba, hietaren inguruan, olako gaixo beti ebita bitzen ditut. Eta bestian inguruan... ez dakit, nuan betzaen, artiak lotuta baldin bada, edo praktika artistikuek lotuta baldin bada behintzat, netako horregon zan aldaketa bat, nia nintzen, arte ederrak ikasten, inea lehengo eta bigarren maila Euskal Herriko Unibertsitatean, Leioan, eta hor, gauzia, inebala, Seneka edo Bartzelonan, urte bat, urrengo urtia, ez? Hor, pixka konfundidu, edo nik igual bihar nuen den informazioa zeugan oso harri, baina gauzia da hori, nebala, 3. maila Bartzelonan, graduan, eta gero masterra inean berriz Leioan. Orduan, gauzia ara junintzenian, nik itxenean hori, marraztu eta pintau, eta nik ikastien nahi nebana zan, sartu nintzenian karreran, hori, konbentzionalki edo, gizarten zen duguna, ondo marraztu, ondo pintau, mimetismo horrekin lotuta, errealismoarekin lotuta, detailismoak intaula. Eta, hori zan nola nire ideala, baina gero Bartzelona, eta bebai, geixen bat, estetikuak interesatzen zoztan, gero zerbait kontzeptualak edo diskurtsuak edo baino. Eta ara junintzenian, hola izan zen zartateko hon bat, eta han ziren askoz be kontzeptualauak, edo nik hautatu neban pintura tailerra, han hautazko bat zen, baina ordu pilo bat zeukon, tailerrian egoteko. Eta elegidu bian eban, zeren bi pintura tailer, eta momentu horretan nire onduan zeren hango ikasle batzuk, eta zen, guk hau aukeratuko, eta nik honek esan bada hori, nire bai. Eta tailer horretan, isainok esan pintatzen. Osea, ditzen zeben, edo zer gauza, danetik, eta niko ergin flipau ineban, eta hori, azken, hanbe emoten zotzen, importantzia, anseguan korriente hortan, irekasliek eta, importantzia askoz gehiago hori, kontzeptuari, gero zeukun denbora asko, horkuntza prozesuari, garapenari, eta ziran ineban, superblokeau eta, ordurarte balora uneban dana, edo importantzia emonotzan, guzti hori gelditu zen, da nahi ze importau. Eta, horra zinintzen igual, beste gauza batzuk itxen, eta beste modu batera, ez? Hasieran esan duzu, hau da deskripzioa, ez baten batekin dago Amaian berba, suposatzen dut, ez? Garazi izan dela, garazi eguren izan dela, eta horre esan da, detailista ez dakizen, eta, bordura arte ez, ni akordatzen naiz hor nenbiela kuadroa pintatzen denpora pilo bat, detaile pilo batekin ez dakize, eta, konturatu nintzen horrek ez ustela eruan biharrez ikerkuntza batera moduan, ez, sorkuntza praktika batera edo. Eta hasi nintzen beste gauza batzuk itzen, jolasten hor argixekin, argazkixekin, instalakuntzekin, argazkixak modu batian ez, zintzilikatzen paretatik, ez dakize, eta
hor hasi izan nire pixka, bai, garatzen nire teknika, nire itxeko moduak, gero niri albitu duztanak, bai, sortzera, bai, praktika bat eruatera, moduan. Eta horrek ordutik aurrera, ez? Hori izan da pixkat nire hildua, edo hor aldatu zen, bai, nire itxeko modua, edo... Aizu, erantzun honen transkripzioa eginda, badaukagu gidoi, bintzat, pelikularen tratamendua. Tratamendua, bai, badaukagu. Horein zuzendaria topatzea falta zeigu. Iman Oli esango jo. Bai, ez da, Mano González Gurrutxagari esango dio. Bai. Eta aipatzen ari zinen orain ez da, maila pixka bat, aurkitu zenula zure teknika edo zure bidetxoa. Zein da? Nola definituko zenuke zure burua lanean edo zer da orain bilatzen duzuna, ez? Hainbeste aldatu zitzaizun hasieran zenuen irudi hori pixkat, ez? Eta orain ze bibilbidetan edo nun zaude, non kokatuko zenuke zure burua? Ja, hor, oraintxe bertan, hori, interesatzen jat eszenikoa, proiektu eszenikoak ordu handik hasi nintzen ja, lanian, bai argixakin, bai irudixekin, argazkixakin, bai bideoekin eta proiektzioekin, ez? Orduan, irudixa badago, baina askotan hori espazioari lotua. Espazioari lotura hori proiektzioen bitartez, edo inkluso hori espazio horretan egonaldi gorputzak edo eszenografia bat, ez? Nun nire irudixak proiektatzen dien, berriro grabatzen dituten. Horrez nintzen gero teknika batekin hori, nik grabatzen dituan bidixuak eta argazkixaketara, baina hori izan lehengo pausua bakarrik, enbruto moduan, ez? Eta gero izanan berriz proiektau, gaina salbatzun gainean, egitura batzun gainean, eta berriz grabatzen dituan, ez? Eta hartzen zen bigarren kapa hori, ez? Eta denboran kapa, bebai, ez? Eta ezaugarriak behar jazten ziren pilatzen bat abestien gainean. Eta bueno, orduan dik ja, bai, hasi nintzen horrekin gerakorratzen naiz masterrian hasi ginen taldeka lanian, orduan ja hori jende gehiago aukin nintzen eban lan, eta pixkat proiektu ondixauak egin zen, ez? Bebai, hor hasi ginen, performatibotasunakin edo lanian, orduan, askotan, pertsonaiak edo, ez, performerrak edo zeuden gure lanetan, hauek, ez, grabatzen ginuzen, elegidubia ginuzen, ez, lokalizazioak, ez dakit, horraz eginen, izango neban, pixkan lanian gehiago hori, ikusentzun edo zinean moduan, pixkate planea hau inbia dituzula gauzak, ez? Ez dala ordura arte askotan pinturan, eskulturan, marrazketan, erraixo jutia sobre la martxa, edo ez, praktikan itxen zoia zer inean, hor hartzia erabakixak. Baina, olako lanetan askotan horre ikusi behar dira, hauza. Behartzotzue, planifikatzera, lehenautik ideatzera, hori, lokalizatzera espazioak, prestatzera, ez, gidoiak, jende gehiago inbiar badau zurekin lan markatu, eta behar badituzu hori, pertsona datorren aitzera ez dakize, akzio, grababia jatzun ez dakize, biozu hori, berakin planifikatzea eta abar, edo jantzixak pentsatzea dana. Orduan, iramazoztan igual pixkat, lan itxeko modu hori, ez, aldatzera. Baina beti nire jatorrixa, arte erretatik nola natorren, nire gustatzen jat beti mantentzia freskotasun hori, ez? Ez izatia dana super estrikto egituratuta, eta lagatzia beti momentuan pasatzen dien gauza, erne egotia, ze pasatzen da momentuan, ze askotan interesantia die, ez? Planeu eta ekartetxuzun gauza horre baino, edo kombina gualdi, ez? Eta gero, zuk momentu batean aipatu dozu, hor nahi nahan itxia aklarazio bat, hori jerma, ez? Antzerkixa, dala hori, García Lorcak indako adaptazio bat, Maria Goirizlaiak idatzi zebana, hor, Geada estudioak indako bizualak die, hor agertzen dienak gauzia da, ni egon nintzela denbora bat beraiekin lanian, enpresa horretan, estudio horretan. Eta hor, hasi zienian, ni hasi nintzen,
horrek itxen, eta gero ja, bueno, ezin izan eban bertan jarraitzu lanian, eta erak ja ukatu zen, baina, bueno, berez, beraien bizualak die. Eta hor, momentu horretan gainera hasi nintzen proiektore analogikoakin lanian, denbora piloan joiala goguakin horrekin lan itxeko, eta horra hasi nintzen probak itxen, eta gero, ja nire kabuz egon ginen proiektu esteniko bat itxen erabiltzen dana nik proiektore analogikoa dela, atalak proiektua egon nintzela arrazeteko binezekin lanian, Nerea eta Eider, eta bertan bai kombinatzen dituan, nik zuzenian itxen dituan proiektore analogikoak, proiektzio analogikoak barkatu, eta hortarako azkenian erabiltzen dituan material transluziduak, kristalak, ura, tintak, plastikua, radiografiak, eta olako gauzak, eta ekain jarketak. Eta kombinatzen neban proiektzio digitalak bebai, eta bideomapina. Batzutan beraien gorpuz gainean, edo... Eta, bai, bueno, hor hasi nintzen igual bebai, hori, bueno, antzerki edo proiektu estenikotan gehiago sartzen. Eta gero ja izan da argilunakeko proiektua. Konta iguzu pixka bat, nola izan den Garaziren proiektu honetan sartzea, gainera, lehen esan duzu ez, hiletaren inguruan ez duzu, etzenuela, nahi, baina egia da, lan honek ez, doluaren inguruan hitz egiten duela Garazik, Garazimen izan genuen iaz. Konta iguzu pixka zezu honetan, bai, argiztapenaz arduratzen zara, esan dugu grabazioetaz bertan zaude, eta uste dut, emanaldi honek eskaini dituen emanaldi asko gehienak ordutegi aldetik adibidez berandu izaten ziren behartzen dutelako, ez? Gaueko ze hori konta iguzu bat nola izan den proiektuan sartzea eta bilakaera. Bai, Garazik ja zeukan, proiektu hau inbia zeban eta lortu zeban diru laguntza bat proiektu aurrera ataratzeko. Eta, hasieran beste pertsona batekin inbia zeban, azkenian esan posible izan, eta, kontakta huin zoztan. Pare bat lagunek nire referentzia emozotzen, eta kontakta huin zoztan, esan zotzelako, nik askotan indotela lan, ez? Itzalekin, itzalak, pertsonen itzalak asko interesa izan jat, eta Garazi nola zeukan ideia hori argilunak, argixekin, itzalekin lan itxia, hori kontakta bintzoztan, eta konta bintzoztan berak zeukan oso ondo, ontsenik bioteria berba, eta berak zeukan dana, berak oso ondo antolatzen dautana, oso ondo dana, zeukan super programa eta antolatuta ja, zela izan biozan, ikuskizuna eta nola izan biazan parte bizuala. Kronologikoki, hasieratik bukaerara. Eta berak dana konta uzoztan, danik, oso argin euskan, ez? Zein bian eban, eta orduan nire papera, hasi nintzen ilustratzen, Garazik esan zoztana, ez? Gidoi hori edo eskaleta hori. Gero, ze pasau zen, eukigin zen 3 azkenian gehiago izan dien. 4, 5 residentzia artistiko, eta lehenko eukiginuan aurreku da Garaionen horre Gasteiz onduan. Eta, horria dana desmorona hau izan pixkat. Alde batetik oso horreza izan zen, Garaziten azeukan superantolatuta, orduan nien nintzen hori dana ilustratzen, eta nire sensazioa izan zen, zelako erresa, ez? Ekin biotena da, ideiak lotu, Garazik izan duzten kontzeptuekin, eta jazta. Eta gero, bukaeran etorri ziren, Idoia Zabaleta arte eszenikotan ebiltzen dana, bertako Amaia Gabilondo bebai, eta, beste emakume bat Garaionekua ontsia jatetorriko, Julia, dauka izena. Eta, egon ziren ikusten, eta pixkat feedbacka emoten, eta hor pixkat, aportin zozkuen dana.
Esan duzu, ez, hemen pixkat improvisatzearen arte eszenikoetan, ez, beste tamaino, bueno, ez, momentuko antolakuntza horiek desbonoratu egiten dira, batzutan. Claro, bai, eta hori izan zozkuen, claro, a ber, ezin duzu euki hasi baino lehen, dana hain lotuta. Azkenean hori da gauzia, dana aldimuko zuen lotuta, ez, ez jatzu moten opzinua hori, horrei, zer gertatzen da, igual gertatzen dira gauza interesanti hauak, azkenean nahi guzu pixkat, investigatzia, experimentatzia, eta aldin bauzkazu hori gauzako solotuta, eza lagatzen. Osea, gure bildurra esan denbora. Azkenean ez eukon bakoitza bizi izan toki batean, eta ez eukon bez denbora asko egoteko, elkartzeko, sortzeko edo baliabideak. Orduan, klaro, askotan, kontrarrelojetaz ari zenian, bildurra ematen da horrek, ez? Lagatzia askola, ala deriba edo experimentatzen, gero, azkenian lotin bidalako, ez? Emaitz bat urten inbia, akigo emaitz bat, data konkretu batzu darela, eta, horren bildurra zeukon. Eta, hori eta gero erabaki ginuan, behintzat, emongo ginela beste oportunidadea, eta horrengo residentzia artistikoan, lotu ginuan beste bat geixau, lortu ginuan horre Uarte zentroan, hemen Iruñan. Bai. Eta hori, ez ginen pixka pitxo bat geixau, investigatzen, eta hola jolasten, itzalekin, argixekin, eta inginuan azan, pixkat bere, garaziren gidoi hori, pixkat alde batera laga, hori hor zeukon, baina, eta hasi bakoitza bai esaten, ze kontzeptu lotzen zituan doluan gaixak. Garazik argi zeukan hori, ez? Doluan inguruan izan biezala, bebai izan da, hori, hola izan biezan bere bibentzia pertsonal bate gaitxik, ez? Bere aman eriotza gaitxik. Orduan, pasatzen jauna beste bisei, beste dantzarixai eta neri, zan, klaro, guk zeukun olako bibentzia, gertuko bibentzia bat. Orduan, nahi ginuan hori bai pixka guria itxia, proiektu horretan parte hartzeko eta danen artian sortu alizateko. Eta hasi ginen, kontzeptu batzu botatzen, horrekin lotzen ginuanak, danok, izan alzan dolua hori, pertsona bat galdu duzula, eriotzagatik, baina izan alzan bebai, ez dakit laguna galtzen ditugun moduan, bizitzan ziar, galera batekin lotuta, gero horrek beste ze kontzeptu ez, igual, memoriaren kontzeptua, utxunearen kontzeptua, bai emozionalki, baina bai ez dakit, nik lotzen edan bebai, neriakin ez, modu bizualian bebai zerra utxune bat. Joan jolazti argitzalakin, zurixa eta beltzakin, utxunea zer da, zurixa edo beltza. Ze niretako folio baten edo lienzeo baten utxunea, igual da zuria, ez dago beteta. Eta erak igual utxunea edo ez, erlazionatzen zen beltzakin, dalako zeuze beltza askotan zerbait negatiboarekin, ez, erlazionatzen dugulako. Gero, aztarnaren kontzeptua, ez, usten daben aztarna, ez, galdera horrek ez dakiz azegin hola, kontzeptu batzukin, eta, gero, berriro konturatu ginen, denbora gutxi zeukula, eta horrengo residentzia aprobetxo bia ginuala ja produzitzeko. Orduan hor pixka kainia sartu ginen, eta bai izan zen grabaketak, bi gorputz horrek dantzan, eta nik grabatzen ja zeuzko ideia batzukin, baina, ez, igual, ideiak superarri euki gabe, baina, grabatzen, eta gero dago beste parte bat, askotan, daukuzu materiala, grabatzen dituzu gauzak, baina gero edizioan, beste zerbait gertatzen da. Eta hor dago beste magia bat, dala bai, ideiak lotzia, igual gradu duzu, ez dakit, ideia baten pentsatzen, baina gero edizioan aldatutzen dozu, eta ja beste zerbaiten bihurtzen da, ez? Ez dakit, ninago ontsak kordatzen, nire argilunak proiektuko, bideoko, intro guztia, ineban. Residentzia batian, eta eban argazki bat, garaziren gorputzan itzala da ikusten zen, hola etzan da, eta hartu nahan kaptura bat, bere hanka zeukan hola tolestuta, eta gero azten zen jatripa, eta hartu nahan holako detaile bat, horren kaptura bat bezala, eta hasi nintzen hori manipulatzen, eta dago intro guztia inda, horren argazkisekin, rompekabeza bat izango da zen moduan, argazki bat bestian atzetik, koloriak inbertitzen, zuriz esana beltza, giratzen, horrek igual, ez dakit, bi argazki juntatzen, separatzen, ez dakiz, eta ez dakit, olainan intro guztia, ez? Eta gero pentsonean, zinik izango zeban, etara dote, ez dakit hori, kamisetian tolestura batetik eta hankian zati batetik, ez dakit.
Hori, eta gero, bueno, dago beste parte bat, ikuskizun honetan, dala momentuko grabaketak. Dare bi momentu, hori, grabatzen ditutela nik dantzarixak, eta hori proiekta bitzen dut berriz, eta, bueno, sartzen jat efektu bat, eta hori manipula bitzen da, ez? Momentuan ikusten garen hori proiektatzen da, baina manipulauta. Eta gero, bueno, dago beste momentu bat hori ez dut bezuelauko, baina bai, utxuniekin jolazten dantzarixek uzten daben, dantzarixak grabatzen ditut, eta horrek uzten daben utxunean, negatibo, izango bazan moduan dantzarixen silueta bat hartuta hori moztu. Gero hor barruan ikusten die beste irudi batzuk, utxuniekin jolazten, eta hori izango da. Aipatu duzu, momentuko grabaketak ere badaudela, ez dakit ohikoagoa bihurtzen ari ote denez, arte eszenikoetan antzerki ikuskizun baten, dantza ikuskizun baten, hori horrelako grabazioak gauza gero eta anitzagoak, ez? Gelen igual antzerki batzen testu hutsa, edo dantza ikuskizun bat mugimendu hutsa, baina gaur egunez asko aberasten da horrelako elementuekin. Ez dakitzuk ikusten duzun hori gero eta gehiago gertatzen dela, etorri zain niri burura itzulera, Deiabu konpainiaren itzulera, Hondamendian ere esango nuke badagola, Mairia Oitulaiak azken emanalditan ere erabiltzen dituolako rekurtsoak edo. Badago horrelako mugimendu bat pixkat, anitzagoa edo multidisciplinarragoa izateko edo? Suposatzen dut, gauzia da hori, ni nola arte garaikidetik natorren, molako gauzako ohikoagoa dira. Ohikoagoa dira, bai. Hori da. Eta batez be hori, nik gero masterreinan hori ikusentzunezkoan, hor, eta performance eta hola, eta orduan, horrelako gauzako oso ohikoak ziren. Eta nik uste dut, antzerkira, antzerkixa zentzu horretan, aspaldi danik, ez, zabaltzen dagoela, edo jarraitzen dago, ez, antzerki batik igual, leikela edo konbentzionalagoa edo zentzu horretan, disiplina aldetik, eta bakarrik testua eta narratiba edo, eta gero beste asko, nik uste bai darela zabaltzen zentzu horretan, ez, eta inkluso ez, nik ikusitxeako da hori, grabatzen dagona ez, dagona ikusentzuz teknikua bera, igual, ez dena sartzea. Hori zala gure ideia hasieratik, baina gero ez da izan hain erresa, nahi zain beste sartzen, ez, edo gure ideia esan nire gorputza izatea beste gorputzu bat, ez denan bai. Baina, bueno, hori da, bai. Aipatu duzu, amaitzeko ze uste dute boletina berehala etorriko dela, aipatu dugu, hezkuntza arloan ere bazabiltzala lan ezberdinak egiten, ez? Alde batetik esan dut, eskola espazioak ingurune hezitzaile eta inklusibo izateko lan horretan bazabiltzala, eta gero gainera eskolak ere ematen dituzu. Nik bietatik galdetuko nizuk, ez dakit denbora emango digun, baina gustatuko litzake pixkat kontatzea zu, nola ikusten duzun eskola espazio hori ingurune hezitzaile eta inklusibo bezala. Uste dut, azken urtetan ere eskolea espazioetan aldaketa asko ematen ari direla. Uste dut badela, beharrezkoa zen zerbait, zurruntasun hori gela hutsak, lehen gure garaikoak, pixkat desagertzen irekiagoa dena, atariak ere oso ezberdinak. Ez dakit hortik lan egiten duzun, hori den arlo horretan egiten duzuna? Gauzia, ni egon nintzela bi proiektutan, oin dela urte batzuk, kolaboratzen arkitektura estudio batekin, nondik ditzen dana, gazte izen dagona, eta honek itzen da, olako proiektuak itzen da ikastetxetan, hori, obrak ez, olako, zuk izan duzuna, gela zabaldu, maixak eta ez, zila zurrunak egon biharrian, olako ez dakitarimak, batzukin, kristalak ormak biharrian, ozan itzen da lan, eta gero olako beste proiektu batzuk eramate dituzte aurrera, eta hor kontaktau zeben nerekin, pare bat urtetan izan zen, ez? Bi proiektu eitzeko, eta hor urte baten inginuana izan zen, patioan zentrauta ez, eta beti
hor dagoela futbola, futbol zelaia, hartzen da dela patio guztia, eta orduan, hortan jolasten ibiltzen ez diena, geltzen dire, kornerretan, izkinetan, ez dakiz, eta orduan osan beste zehose diseinatzea, beste jostaiuren bat edo zehose, beste pertsona batzuk edo nahi da benak, bai, eren lekua, rekuperatzeko edo jolazteko, eta hor inginuan azan, marko batzuk egurrakin moduan, batzuk ondixagoa beste batzuk txikixagoak edo zabalauak, eta marko horrek beraien baitan zeuken gauza ezberdinak, edo flekuak, edo gomak, kruzauta batetik bestera, edo papel, zela esaten da, tipo argizetako gelatina horrek, transparentiak direnerak koloretakoa. Orduan, uraldiona itxezebanean... Barkatu? Bai, denok gelatinak deitzen diegula, badutela izen bat, baina orain ez datorkin. Bai, hori bezan da, hola, zela, saltzen da dena kopizte gixetan. Ez da ez hori bez, zela besti hola koloretako papelak transluzidua dienak. Bai, ez dakit. Jartzen joan hori, bai? Bai, ez dakit izen duten, baina ulertzen dugu zer diozun. Jartzen ginuan hori eta orduan eguzkitzen itxen zebanean refleja hau itxen koloriak. Eta gero, beraien artean zeuken atiek moduan zela ditzen da hori, engantxau itzen ziela bata bestiakin, inzioan engantxau, edo etara eta separau. Orduan, hartzen zituzten marko desberdinak, eta justen ziren engantxatzen, itzen nola tunel moduko bat, edo ez. Eta bueno, hori zan prototipo bat. Osea, esan ze iraunkorra sortarako gainera igual homologa onbiozuta dana, ez? Hori erabilializateko. Mea zan, bueno, ideiat moduan. Hori ginuan urte batian, eta beste urte batian, justo izan zen lehengo aldizeko bita eta gero, inginuan bideo formatuan, beraiekin eta ikas komunitatiakin, irakasliekin, gurasoekin eta hola, izan zen entrevista batzuk, eta gero marrazki batzuk ikasliekin, zala galdetzian, zela izan leike eskola etxea, eta etxea eskola alrebez, ez? Etxea ulertuta como hogar, ez? Gaztelaniaz edo. Eta pixkat, bueno, jaso ginu zen hori elkarrizketak, gurasuena, irakasliena, eta gero ikasliei nahiko txikisak ziren ez dakizen bat urte zituen, igual, 6 edo lako zoze, eskatu geun horren marrazki bat itxeko. Etxearena eta eskolarena, eta gero horren ingurua berbaitzeko. Eta, ze guztatzen jatzu gehixen eskolatik, edo etxetik, edo... Eta horren ginua, hor produktua kasuan izan zen bidixo bat, eta horren hausnarketiaz. Amaia Santa Maria. Bai, agurtu egin bartzaitugu, boletin eta azken orduko hortxe gainean ditugu, eta nik uste dut besteren batean, akaso garazi egiguren bisitatzen duzunean, bigarren kafe bat hemen zuzenean hartzeko aukera izango du, nik hausnarketa bat eta eskaera bat gizarteari. Eskolek etxe izan behar badute, ikasgelek horrelako reverberazioa ezin dute izan, eta irakasleen osasun mentala eta ahotsa zaintzeko beharrezkoa da mesedez hezkuntza saila eta bestelako ikastetxeetan geletan reverberazioa galdu egin behar dela. Eta horretarako tratamendu akustikoak egin behar dira. Badakit ikastetxe batzuk egiten ari direla, baina Amaia Santa Maria entzuten dugu rever horrekin, eta pentsatzen dut horrekin klase ematea zer izan behar duen, eta bihotzeko mina ematen dita, Amaia. Bai, beti nago, ez tarrixakin... Normal, ez da gutxi agorako. Tira, Amaia Santa Maria, plazar bat izan da, besarka da ondi bat, jarraitu sortzen, eta jarraituko dugu guk ere zure berri izaten. Dale, bueno, agur. Gero arte, Amaia Santa Maria agurtu dugu, eta bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankidea, antxe dugu eta Itxaso egunon. Kaixo egunon inigo eta egunon entzule guztiei, aipatuko dugu duela ordu bete ere aipaga izan dugun albiste bat, Donibane Loitzuneko presoia, Jakes Esnal zendu dela, 32 urte kartzelan iragan ondoren, 2022an baldintzapeko askatasuna lortu zuen. 2022ko urriaren 18an atera zen hain zuzen lan emezango espetxetik 32 urte terdiko kartzelaldiari amaiera emanez. Loitzundarra zen hain zuzen, frantziar kartzeletan
honetan gelditzen zen Ipar Euskal Herriko azkenetariko presoa. Eta beste kontu bat ere aipatuko dugu azkar izan ere, ibili gara egunotan azken ordua ematen Gasteizko asteburuko kontuei buruz, esan dugu ertzaintzak masailezurra eta hortz bat hautsi zizkiola Gasteizen gazte bati urriaren 12ko istiluetan, eta gai honen inguruan ere adierazpen berriak ditu goiz honetan. Nerea Kortajarena EH Bilduko legebiltzarkide eta programa zuzendariak esaterako Euskadi Irratian azaldu du lakoak bazituela eskura tresna legalak falangearen elkarretaratzea debekatzeko edo oztopatzeko. Jaurlaritzak egin behar zuena momentu honetan zela, falangeak dei hori eginda, egin behar zuen lehenengo gauza izan behar zela hori debekatzea. Eta hori debekatzeko batzuela oinarri juridikoa, eskura zituela memoria demokratikoaren legea, eskura zituela baita ere ordena publikoaren legea eta herritarrak babesteko legea. Gaineratu du Kortajarenak debeku horren aurrean helegitea aurkeztuko balute ere badirela tresnak eta salatu du argi zegoela zertara zetorren falangea. Memoria demokratikoaren urraketa salatu du. Eta bestalde Lakuako Segurtasun Sailburu Bingen Zupiria egunon saioan izan da eta pasaden igandean Gasteizen izandako istiluei buruz hitz egin du honek ere. Goazen entzutera. Eta nik askotan entzun nuen kalean, zuek fascistak zarete terroristak. Ez dut oso ondo ulertzen orain zergatik jarri garen hain orduri termino honen inguruan. Fascismo hitzaren esanahietako bada autoritarismoa eta indarkeria erabiliz zure borondatea edo zure nahia ezarri nahi izatea. Eta han modu bortitzean jokatu zuten gazte horiek eukizuten jokaera totalitario bat eta erabili zuten indarkeria. Bueno, ertzaintzak instrukzio batzuk ditu nola erabili behar duen indarra. Eta instrukzio horietan esaten da modu proporzionatu batean egin behar dela, modu progresibo batean egin behar dela, eta erabakitzen da baita ere ze motatako armak eta ze motatako munizioak erabili daitezkeen. Orduan momentu honetan ikertu behar dena da, egintzen indarraren erabilera, bat datorren edo ez indarrean dauden instrukzio horiekin. Ez dago auzitan indarra erabili behar zuen edo ez ertzaintzak. Auzitan dagoena da, erabili den indarrari, bat datorren edo ez indarrean dauden irizpideekin. Eta hementxe utziko dugu, denbora aurrera doa eta egia esan ordu bete baino gutxiago barru itzuliko gara bertara azken ordukoaren berri ematera, baina sakonago orduan 12 arte beraz. Itxarongo dugu beraz eguerdiko 12etara, Itxaso Leon informazioaren eguneratzea eta jarraipena izateko. Eskerrik asko. Aurrera egingo dugu entzuleok eta aurrera egiteko Gartxotun zain letonak prestatu dizkigun proposamen musikalak entzungo ditugu. Gerora ekarriko dizkigu beneko iturbek hainbat azken egunetako notizia bitxi. Oiana Maritorenarekin beko oraindik kontatu behar digu arte eszenikoen proposamenen artean astebururako zer izango dugun eta gainera Aiora Mujika dator Hego Koreari buruz hitz egitea. BTS-en kantu baten bitartez, hori guztia hurrengo 50 minutuetan. Momentuz, Gartxotun zain doinuetatik haratago. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Ren Erin Hill edo Ren izen artistikoz ezaguna den Britaniarra izango da. Kompositorea, raperoa, musikaria nola ez, produktorea eta zuzendaria ere bada Ren. Eta akaso batzuk ezagutuko dezue izan ere bere bideo bat nahiko birala izan zen duela urte batzuk osasun mentalaren inguruko hausnarketa bat planteatzen zuen bideo bat hain zuzen ere, bere kantu bat, non bere, ez dakit nola esan, subkostienteak eta bere kostientziak elkarrizketa bat duten, eta benetan bideo berezia da, rapa egiten du bideo horretan, eta gitarra batez soilik lagunduta, gauza benetan berezia sortzen durdenek. Baina nik gaur, bertsio bat ekarri nahi izan dizuet, duela ezainbeste kaleratu duen The Verve taldearen Bittersweet Symphony kantu ezagunaren bertsioa. Zergatik? Rap zalea naiz ni eta Ren oso deskubrimentu ederra iruditu zait, bere kantatzeko
era eta erabiltzen duen gaitegi ere bai, oso interesgarria iruditu zait, badu osasun mentalaren inguruko kontzientziazioaz gain, halako begirada sozial oso sakon bat, eta niri behintzat izugarri gustatu zait, eta gaurkoan, pixkat motorrak berotzeko lehen gomendio bezala, ona ekarri nahi izan dizuet. Beraz, hauxe da Ren eta The Bittersweet Symphony. I've got dirt on my Reeboks from staying up all night. I spent my last £10 on this pack of Marlboro Lights. I phoned up Stevie, I said, G, you alright? He said, it's 6 in the morning, brother, get some shut-eye. I feel a sense of well-being this time in the morning, wear my heart out of my hoodie while the city is snoring. Drunks falling off the sidewalks get issued a warning. Distant sirens, they crescendo like a symphony calling. This is the Britain I know, this is the Britain I love. There's poetry inside the city if you listen enough. Working class casualties out on the street sleep rough, while a mother with her baby takes a pram to the pub. And while she's knocking them down, the cost of living goes up. I can't relate to politicians with their head in the mud. I resonate with messy Fridays with my boy smoking bud. We do our bit to numb the struggle, as below so above, as above so below. Here in this city we glow. I blow a smoke ring up to heaven and it makes a halo. And then the clock strikes 7, guess it's time to head home. My companion is the city, so I'm never alone. Stepping in and out of gaps of the pavement cracks. If I go to sleep now, that's an anticlimax. People rise to work and the sun mirrors that. A perfect juxtaposition for those out on the lash. Bear with me, it's beautiful, I think it's irrefutable. There's beauty in the contradicting Britain, indisputable. Junkie in the cubicle, his old spoon is usable. His mother's in a black suit, crying at a funeral. 9 to 5 crucible, this route is not commutable. A kid falls off the tracks, then he serves a stretch at juvenile. Libby's at the Dolies, but her disposition's humorful, while Davy's at the bookies and his mates call him delusional Britain. Drink it down and moan about the weather when the sun starts shining. Feel the factor 10 tremor. Boys will be in it together till the fists start flying like the Conor McGregor, and then he's out. I think he took it too far. I think the boy saw red. I think he hit him too hard. Now he's face down on the pavement with a face full of tar. Mad how small altercations can define who we are. That's my cue. I guess it's time to head home. Bittersweet how my high found its way to below. And I've said it once before, as above so below. Living on the streets of Britain, you just go with the flow. But I'm done, I'm out for the night. As the sun paints the pavements, I'll turn out the light. White noise on the radio to quiet my mind. I always was an overthinker, just the way I'm designed. Britain, drink it down and moan about the weather. When it's all said and done, we'll be in it all together. Boys, we'll be like you forever. It's a bittersweet symphony with birds of a feather. Cause it's a bittersweet symphony that's life. Trying to make ends meet. You're a slave to money, then you die. Hortxe entzun dugu Ren artista britainiarraren Bittersweet Symphony. Eta rap munduan barneratu garela aprobetxatuko dut, aste honetan gurera iritsi zaigun Monsieur Lecrepen Handsome Easy kantu puska ekartzeko. Hau izango da aste honetako bigarren gomendioa, eta zer esan Juanjoren bakarkako proiektuaren inguruan. Okerez banago lehen urtean kaleratu zuen single oso potente eta berezi bat, tartean ere aritu da kolaborazioak eginez, baina orain Benta Handi izeneko EP bat kaleratu du, eta hauxe da gurera iritsi den lehen kantu puska. Bertan beti bezala, hortzak zorrotz, arkatza ere zorrotz esan nuke, umorea fin, hitz ederrak eta kritika sozial eta analisi sakona beti ere bere estilo berezian. Aipatzekoa ere bukaeran Donostiari egiten dizkion
ez dakit nola esan. Bueno, Donostiari egiten dion begirada hori, benetan zuzenean ukitzen hauen eta eragiten didan egoera bada gaur egun Donostian bizi duguna, eta asko gustatu zait Juantxok bere betiko maixutasunaz egin duen kritika soziala. Beraz, aste honetako bigarren kantu gisa, esan bezala, Monsieur Le Crepin, Handsome, Easy. Hementxe duzu. Hey, yo, man, you coming to the club? Monsieur Le Crepin in the town. Everybody wants to come around. He's got that champion sound. Esa ya sola coba nunca. Yeah, yeah. I step into the ring. Isidro Gaztañaga, Hanso Easy. Deude gugan ez daudenak beste kaldala bizi. Bihotzeko batek emanda edo min biziz. Lakiaka denon zaia sike isi. Kendu txapela, burua dantzan jartzeiak lowrider bat bezela. Batzui aztu zaie beste batzui esker daudela. Denbora azkardi joan edadekin. Nastu zaizkit azken aldin gau pasak da gau belak. Pilatzen juntzaizkit espuelak, biltzen jutzepelak. Jasotan hau epelak, enaizelako epela. Atzota gauratzetik entropela, ez dauindan etzat trokela. Nolako eskola lako kela, mafela. Burik ez daukan nahi ezin heldu lepotik. Ustu palanganak eta jantzi berokik. Let's go kid, askatu aize potik. You hear that sound? Monsieur Le Crepin in the town. Everybody wants to come around. He's got that champion sound. Esa ya sola coba nunca. Esan ziten amak aspaldi, zertako hainbeste rima hainbeste esaldi. Labur bildu seme eta esan dena mierda bat dala. Irriparrez esan nion arrazoia zeukala. Baina amanik ez dut musika ikiten nikitet txala. Palos chavales, palas chavalas, parranda zale, martaka zale, notaka palen, botata bale, metele, bokato di cardinale, originale, pecorino ta guanchale. Dale Juan, dale, ezer berrik ez, por alegrías con mis chiques, ma flow de sickest, soy tan viejo que pegaba en las paredes los stickers. Gelditu HT eta nuklearrikez, dale al speaker. Keep clean la cuisine, ez dauzu bezelako inor universo guzin. Jarri babarrunak egosten sutxikin, da zerbeza freskatzen, ospatzau. Monsieur Le Crepin in the town. El niño chakra y la casia en el building. Everybody wants to come around. Beti bizirauten simaurra never sinking. He's got that champion sound. Saiatzen nahi da baino zepena ezin din. Esa ya sola coba nunca. Yeah, yeah, yeah. Get the fuck up. Mad combination kanutota keita. Arroio Ibsen ta Le Crepe kanuteta keita. Egia esan dasko zobeto nau eseita. Urte batzuk baieia ez dauzketela hogeita. 1984 the fucking nine. Enaizoitzen oietik jeikitzen on time. Espaldi maiz altxatzen nik ezin goñat iraun. Baino alare torri naun. Monsieur Le Crepin in the town en la city. Donosti titi, mucho guayón, poco graffiti. Herria juntza jogirik etorrien tokitik. Diru azkardi joa gu poliki. Aldatua giro azken bolatan, ta ez dakit nik nolatan. Turista baino txaiago daunago senkolatan. Ez da josten olata, ola relato bat nolatan. Hainbeste hotel dauden hiri baten dauda hainbeste kalen botata. Kola y plata, eneko goia lotu ondo zure korbata. Ezin esan ez dezunik irabazi soldata. Parke tematiko baten alkatea zeata, plata y coca, la vida loca, yey. Bota y es un vistazo, va Donostico Caley. Mucho madero, mucho guiri, pero poca ley. Mucho gabacho que ha venido a ver a Roca Rey. Lo que no te cuentan de Donosti seguro. ¿Quién está detrás de Cote Cabezudo? Su lado oscuro. Otra vez, ahí yo no es el. Bastu. Hortxe entzun dugu Monsieur Le Crepin, Handsome, Easy. Aste honetako hirugarren gomendioa Heim taldea izango da. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina hiru aizpek osatzen duten talde estatubatuarra da, San Fernando Baierakoa, hain zuzen ere, eta okerez banago orain arte esango nuke 4 disko kaleratu dituztela, azkena aurten I Quit izenekoa, eta bertan abesti sorta berezia izateaz gain, bereziki ukitzen hauen
kolaborazio bat ere sartu dute, nola ez, badakizue jadanik, entzuten banauzue Bon Iver nire artista kutxunetariko bat dela, eta Bon Iverren azken diskoan Heimeko partaide batzek parte hartzen zuenez, orain ez dakit favorea bueltatzeko edo, baina Heimen disko berrian Bon Iverrek parte hartzen du. Eta hauxe da beraiek elkarlanean sortu duten abestia. Probably should have known by now. You don't have to read my mind, 'cause I'll tell it to your face. If you wanna leave, you can, or you could. Put your little heart in me now. Ain't this how it's supposed to be? I want you here, but I don't know how not to tie you down. We could take it one day at a time, or we could spend it all right now, running it to the ground. How much have we left unsaid, and is it better that way? If I were to change my mind now, would that even be allowed? I want you here, but I don't know how to tie you down. I don't wanna hold you back. Something feels wrong about it, but I'm feeling all I lack. Oh, I want you so bad. I feel happy inside. It's been making me mad. I know that one of these days we're gonna look back and I still want you here, but I won't know how. I still want you here, but I won't know how to tie you down. Hortzentzun dugu Heim Aizpek Bon Iverrekin egindako kolaborazioa, Tie You Down izeneko kantua hain zuzen ere. Aste honetako azken gomendioa eta agur esateko atzo deskubritu nuen Noah Rinker abeslariaren Save My Soul kantu puska ekarri nahi izan dizuet. Ez dakit asko Noah Rinkerren inguruan, pixka bat investigatu dut interneten eta nahiko gaztea den kantautore bada, estatu batuetakoa hau ere bai, baina atzo entzun nuen kantu honek berehala maitemindu ninduen eta gaurkoan ekarri nahi izan dizuet. Beraz, aste honetako azken kantu eta gomendio gisa, esan bezala Noah Rinkerren Save My Soul. Ea zer iruditzen zaizuen. Bitartean, entzule maiteok, urrengo astean entzungo dugu elkar, zaindu zaitezte eta ondo segi. Aio! 1, 2, 3, 4. Gone by day and gone by night. It's not an easy road that leads you to the light. It's windy now, but someday it'll straighten out, and it's worth it on the other side.
when he brings that city down. You only get one shot, everything to lose. Lord, take me now, I'm broken and bruised. Can you save my soul, 'cause I need you. I need you. I'm no good and I'm no saint. I won't pretend to be somebody I ain't. I've been in love and fell out of it too, and it's been hard to trust again and feel the way I do. You only get one shot, everything to lose. Lord, take me now, I'm broken and bruised. Can you save my soul, 'cause I need you. I need you. I have seen some people in a pew stand up on their pedestal and look down at me and you. I'm not perfect, and I never claimed to be. And I'm so glad the good Lord is making time for me. You only get one shot, everything to lose. Lord, take me now, I'm broken and bruised. Can you save my soul, 'cause I need you. I need you. You only get one shot, everything to lose. Lord, take me now, I'm broken and bruised. Can you save my soul, 'cause I need you. 'Cause I need you. Goizeko 11:30 minutu, oraintxe, eta Gartxotun Sain Letonaren doinuetatik aratago hau gozatzen izan garazken minutuetan, baina bagoaz aurrera, eta, bueno, batetik Eneko Iturbe, urrengo minutuak egingo ditu hainbat bitxikeria errepasatzen, baina, bueno, dagoeneko gurekin daukagu Aiora Mojika, eta berare agurtuko dugu, egunon? Egunon. Ondo? Ondo. Bai. Bai. Hola, ondo, ziurtasunez. Bai, ondo. Ez da gutxi. Tiraneko, harrapatu dituzu aste honetan, gertatu direnen bat bitxikeria. Bai, hori da. Bueno, bitxikeria batzuk kontatuko dizkizuet gaur. Kafe informatiboa, deituko diot. Kafe informatiboa? Hori da. Vale, ados. Ta ni kaferi gabe, bueno, nahiko hartu ditut gaur. Venga. Bai, hori da. Eta lehenengo albistearekin hasiko era. Ados.
Muñekas Antonio Juan enpresak Leonor Militar izeneko panpina bat merkaturatu du. Disiplina, konpromisoa eta indarra islatzen dituen pieza esklusibo bat. Leonor Militar esaten danen da Leonor Printzesaren muñeka panpin militar bat. Eta pasaren astean merkaturatu zen, eta bueno, Leonor Militar belaunaldi baten bilakara omentzen duen panpina bat omen da, esan du Alicanteko enpresa honek, eta 60 urte baino gehiagoko tradizioa du artisau panpinan artean. Baditu funtzio ekstrak panpinak eman eta zerbait esaten du, diskurso bat botatzen zu. Ez da panpin bat, Leonorrena militarra izan zita. Eta hori da. Eta guau, asunta kuriosoa da, Bai, egia esan, gaina konturatu naiz ez dala lehenengoa, Leonorren lehenengo panpina. Osa, enpresa honek lehenagotikan, itzegin, enpresa eta Leonorren artean harremanak aspaldianik hasita omen zeuden, eta bai. Hombre, ze ofiziala edo izan marko duz, eskubide kontuak eta euzeinek ezingo du Leonorren. Bai, hori egia da. Eta gainera, ez detu iratu prezioa oraindik zenbatekoa dan, baino bakarrikan enpresan webgunen erosi daiteke. Zuk ezin dezu egun jostailu denda batera, eta han esan, barkatu, badakazu Leonorren panpina, ez. Bakarrikan enpresaren... Barkatu? 89,85 euro balio ditu. Nik begiratu torrentxe. Edizio mugatua 500 daude, Leonor Militar panpinarenek, eta 500 horiek kolekzionista modura planteatu dituzte. Bai, hori da. 100 euro, bora bildengo dugu, 5 centimoko beste mierda hori. Barkatu entzuleok, mierda baino. Ez dut hau buruan sartzen, baina 100 euro. 100 euro, Leonor, zure gelan egoteko. 100 euro, monarkia eta armada zuritzen dituen panpin bat zure etxean izateko. Bai, hori da. Hombre, prezio hortan erosiko du, benetan erosi nahi dunak, ez bestela memea iteko. Bai, troleatzeko ez ez egingo, ez? Ez, bestela 100 euro. Claro. Bueno, bigarren albizera salto egingo dugu, eta orain, beste pertsonaia bat, ezta? Margaret Thatcher. Amatxo maitia, ze pasatzen da Margaret Thatcherrekin. Batuko, lehen ministroiak, konturatu dira, bere ezkontzatikan gain beste 2 amodio historio izan zitula, pertsona batekin zegoen bitartean. Wow! Eta bueno, hori Tina Gaudin idazleak lehen ministroiaren biografia, liburu biografiko batean kontatzen zuen, The Abe Hental Feminist liburuan, eta bai, han kontatzen zuen, 1952an ezkondu zela Dennis Thatcherrekin burdinezko dama, eta erromantze pare bat izan zituela, lehena diputatu konservadore gisa hasi zanean, eta bigarrena 1979 eta 80 bitartean Humphrey Atkinsekin. Eta hau Ipar Irlandako lehen ministro izan zen, eta 1979 eta 81 urte bitartean, eta 86an zendu zen. Eta Gaudinek dio kurrikulumetikan kanpoko adiskidetasuna ere bazuela beste batekin, Tim Bell izeneko pertsona batekin, eta iturri batzuen arabera, bazkari edo afarietan, alderdiko bazkari edo afarietan, belauna ukitze omen zion. Gauzat ezin da ukatu, eta da Margaret Thatcher koherentea zela. Bere ekonomia liberalismoaren aurrekaritzat jo daiteke, ez? Pixkate, beak individuaren askatasun hori defenditzen zuen, eta bazegoen horrez, bere garaian hainbat enpresa publiko privatizatu ziren, beraz, liberala esparru guztietan. Karo, danea, eraman behar da esparru guztietara. Oski, bestela ez? Bestela, koherentzia, galdu iten dugu. Gustatu zait, kurrikulumetik kanpoko harremanak
Bai, hori jartzen termino hori. Engainatu nazu ez kurrikulumetik kanpoko harreman bat izan da. Horrela esan da, Bai. Ala sai hortun. Xelebre xamar, bai. Eta orain azkenengo albizera salto egingo dugu. Ze Murtziako herriska bateko bizilaunek zorionak zuria bestia 5 orduz entzun dute. Ikusiet. Nik ere ikusiet hori. Bai, bueno, asuntoa da, Murtziako jabali viejo herriko bizilaunak, oso ohikoa ez den orduetan, 5 ordu baino gehiago zorionak zuria bestia entzun dute, eta hau herriko ikastetxe bateko, patioko bozgoraiotik entzuten zen. Musika gaueko 11etan hasi zen, 11 aldera, eta goizeko 4 arte, musikak jarraitu egin zuen, zorionak zuri kantak, behin da berriz, bukatzen zen, eta berriz hasi, eta horrela, 4 arte. Gainera, suhiltzaia jun behar izan zuten, itzaltzen. Bai, hori da. Eta suhiltzaia jun behar izan zuten, hori megafonia sistema hori deskonektatzera. Eta suhiltzaile hauek ondoren, hau gertatu ostean, Twitterrera edo isara txio bat hilo zuten honen inguruan. Eta txioak honela zion. Gazteleraz, baino, euskeratu egingo dut, ez genuen inorren urtebetetzea zapuztu nahi, baina ez ziren orduak. Gora suhiltzaileak eta gora euren humorea ere. Eneko ostirala idaztuko astebururako planak egin dauzkazu? Oraindik ez. Ez, adi, ze oianak badak hartza batzuk, arte eszenikoen zalea bazara. Bai. Antzerkia, dantza. Bai. Bai, oiana. Kontatuko dioguenek hori eta jorari zardoko astebururako. Bai. Gau gaurtik hasita, Gaurtik hasita, bai. Gaurko proposamen batzuk ere baditugu. Gaur adibidez nahi baduzue, joan zaitezkete Donostian Lugaritz kulturetxera, arratsaldeko 7:00 bertan Bernarda Klaunaren etxea, eskainiko du Zurriola antzerki eskolak, Federico García Lorcaren lan honen, estilo berezi batean egina, ez? Klaun estiloan. Zorretan lana, Ika taldearena, oraindik badabil bere emanaldiak eskaintzen, eta gaur Legazpian izango dira, Latxartegi aretoan, ordu berean, 7:30. Bakarrizketa gustuko balin baduzue, bikote? Hementxe proposamen bat. Eureka, Amurrioko antzokian, Mikel Bermejok sortutako bakarrizketa hau ikusteko aukera izango duzue, edota nortasunagiria. Zuaitz Gurrutxaga, Idiazabalgo guraso elkartean izango baita gaur, arratsaldeko 7:30 bere bakarrizketa honekin, nortasunagiriarekin. Satiro, hemenera artista bat, ez dakit bakarrizketa ez da, baina bai aktore bakarra duen lana, Xanti Agirrezabala da aktore eta protagonista, eta Orion izango da bertako kulturetxean gaueko 9:00 eta bakarrizketekin jarraitzen dugu. Margolari, eskainiko duelako Man Xastigarragak Debako Kultur Elkartean arratsaldeko 8:00. Eta ez da bakarrizketa, eta bere azken bakarrizketa egin du Jon Plazaolak, baina gaur Arizona lanarekin Aitziber Garmendi aldamenean duela, izango da Soraluzeko herri antzokian atxaldeko 8:00. Eta dantza gustuko duzue hori bai, bira dantza proposamen batzuk ere baditugu gaina, lehenengoa hementxe, etxian, Leideran. Ez dakit ikusia duzun? Ez dago ikusita? Igor Kalonge dantzariaren lana da, duela pare bat urte esango nuke sortu zuela lan haue, eta gaur Tolosako Leidorren eskainiko du 8:00, eta bihar berriz Bilboko La Fundizionen 9:00 jaiotzeari buruz egindako lan bat da, argiztapen berezia, eta objektu berezi batzuk erabiltzen ditu. Let Siluet konpainiaren jali lana ere ikusgai gaur, Getxoko Musike Barri aretoan atxaldeko 8:00, eta Volverse Pequeño, haurtzarora bidaia bat eskainiko digute Bilboko La Fundizionen gaur 9:00, eta Arrobin Bilbon ere 7:00 gaur Amanecer Alto Cielo lana ikusgai egongo da. Eta azkenei proposamentxo bat, dantzaz konpainiarena, ona, nahi dugun bezala, ez dakit nola irakurriko deun, pentsatzen du jokure bat izango dula hitzak edo izenak, Sopelako Kurtzio Kulturgunean eskainiko dute atxaldeko 8:00. Agustia ostiralari gaurko egunari dagokionez, baina bihar ere badira hainbat zaiako zien aretotik abiatuta hoian. Bai, lehen esan dugu Mikel Bermejo gaur egongo zela Amurrion, eta bihar egongo da
Zaiako zinearetoan 8. Itzaurrea da Piscifactoria laborategiko lan berrietako bat, lan ibiltari bat, eta arrasaten eskeniko dute eguerdiko 12:00. Beraz, lan ezberdina, uste dut taldearen atzetik, ibilbide moduko bat egingo dutela herrian barna. Eukaliptus lana, Jonander Urrestirena Donostiako Kutxa Fundazioan eskeniko da atxaldeko 7:00. Begira, erokan fitxatua, ontxe, kontatu nez, igual, baina zaila. Urbasa, hau Leioako San Bartolome Elizako plazan eguerdiko 12:00, akrobazia emanaldi bat izango da. Naturarekin orekan bizi den bikote bat, industrializazioa iristen denean, ze gertatzen den oreka horrekin eta naturarekin duten harremanarekin, utxun eta hortzi konpainien lana da. Renata lana, ez dakit ikusi duzuen, Kamikaze kolektiboaren azken lan hau, Pasaiako Juan Baberasategin eskiniko dute 7:00, eta Katana, lana, Zubietan 7:00 eskiniko da, eta igandean berriz, Sonditekako Kulturetxean 6:00 Anagoitiaren bakarrizketa lan hau. Eta Tarrabiako Kulturetxean estreinaldi bat, arratsaldeko 7:00 bihar. Bai, balkoi atzean emakumeak kantari. Eta nik uste dut oso politia izan daitekela Nafarroako erdialdeko emakumei omenaldi bat egin nahi diete, eta pixka bat atzera egin eta garai bateko emakumeek zer kantatzen zuten, ze eskubide zituzten, ze egoera zuneten, eta pixka bat uste dut horren inguruan hitz egingo dutela. Artea garai batean estreinatu zuen Txalo konpainiak, eta berriz ere aurten berreskuratu du Ramon Agirre, Joseba Paolaza eta Asier Ormazarekin batera, lehenoko aktore berekin, Burlatako Kulturetxean. Haze irukoa, Bai. Bai. Eta lan berri bat estreinatuko dute urtarrian, baina bertako bik, Asierrek eta Josebak. Eta dantzare badugu biharko, Txalaparta Kukai dantza konpainiarena Lasarte Horiako Manuel Lekuonan 8:00, Herrikoia Zarena Zarelako konpainiarena Getarian 6:00, eta Maskaroa iparraldetik datorkigun lan berezi haueneko Gilek zuzendua, Bilboko Arrobi eskenan 7:00. Ez banaiz irrizazten ona zara baino gizona. Eta entzuleok zuei igande arratsaldeak nolabait zukutzia gustatzen bazaizue, gustoko baduzue, proposamen batzuk gutxiago, baina baditugu Oiartzungo landetxe aretoan 7:00 gaizki ulertua, Oiana. Bai, gaina bertako txinalka taldeak, Oiartzungo txinalka taldeak sortutako lana da, Dario Foren antzerki batean oinarritua, beraz ziur lepo egongo dela aretoa. Putaren bakarrizketa eroetxean lana ere, Bilboko La Fundizionen eskiniko da 7:00, ikusten dugu Fundizionen gauza asko eskaintzen dira. Egunero aipatu dugu bat, eskaintza zabala duen areto edo leku bat da. Hots, dantza ikuskizuna, Lezoko Gezala Auditoriumean atxaldeko 7:30, hemen izan genuen aier Beobide Panagokerria Zapirilla inguruan edo, talan honi buruz aritu ginen berarekin, oso lan pertsonala da, bere familiaren diskoetxean, eta aurkitutako lan batzuetan oinarritua, eta, dantza ikuskizun berezia. Eta ese Viajeras del Espacio, Barakaldoko antzokian 6:00 eskeniko da, dantza ikuskizun hau, La Pulgak berriz arima eskeniko du Aretxabaletako Alberto Azero plazan 7:00, eta Arrobian 7:00 Nik Eu 2.0. Ez dakit ondo ze izango den, eta horrez gain baditugu jaialdi pare bat ere, Iturritik jaialdia Donostian ospatuko da, atzo hasi zen eta igandera arte, eta bertan Iturritik izenak dioen bezala, dantzaren jaioterri edo oinarrian zer datorren, pixkat tradiziotik edo datorren jaialdi bada, flamenkoa dago, euskal dantza asko, eta atzo bilaka kolektiboakoak aritu ziren Victoria Eugenian, eta lotura mekanikoak Gasteizko Artiun Museoan egingo den jaialdi bat, dantza ikuskizun ezberdinak eskainiko dituena. Hoxe gure proposamenak entzuleok, Olaintziarteren Ritaren azken akordearekin, bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Eneko zuk asko dakizu egokoreari buruz? Nik, ez, egia zen ez, baina ez hau zineman bai. Zineman bai. Zinema egokorrera gustoko duzu. Bai, egia da.
Adibidez, All Boy pelikula famatua da. Eta bueno, gehiago ere badaude. Bai, egia da zine egokorearra, nahiko bogan dagoela azken urtetan, eta batez ere Donostiako jaialdiak, zinemaldiak, Bon Joon-ho baita. Hori da, ekarri dizkigula hainbat pelikula. Bida, korear zinemaren inguruan egonen batean solasalditxo bat egin genezake, Imanol González Gurrutxagari oso zalea dugu, nik ere gustoko ditut korear pelikulak, beraz, egin dezakegu zerbait, baina gaur... Bai, ez zara ados? Ez da izain jarri. Sortuko ditugu lotura batzuk, baina gaur Spring Day kantutik abiatuta ego korearen inguruan gehiago ezagutu behar dugu, Aibara Mojikarekin. 보고 싶다 이렇게 말하니까도 보고 싶다 널 사진을 보고 있어도 보고 싶다 너무 약속한 시간 나는 우리 다 이제 얼굴 한번 보는 것조차 힘들어진 우리가 여긴 온통 겨울뿐이야 8월에도 겨울이 와 마음은 시간에 달려가네 홀로 남은 설국 열차 네 손잡고 지구 반대편까지 가 Badario kantoni dramatismo puntu bat. Ze iruditu zaizue. Bai, nik BTS zurekin ezagutzen hasi naiz, beraz, pixat zure kolaborazioetatik nabil entzuten. Eta iruditzen zait, orain arte entzun dugun kantuen artean, harmonikoki, musikalki dramatikoena edo. Bai, estribillotara pozaren bila ere, badoa hor zerbaiten arrastan, ez? Bai, Spring Day izena du abestiak azken finean, ez? Udaberri eguna edo, eta malenkoniatik asko dauka abestiak, negu hotzetik udaberri, iritsiko den udaberri horren zain egotearen sentimendu hori, ez? Badauka tristura, badauka galtzen ez dan esperantza hori, itxoitearen hori, eta esango nuke dela BTSen abesti ikonikoetako bat. Norbaiti Armiri galdetu ezkeo, BTSen fandomari galdetu ezkeo, BTSen abesti bat aukeratu beharko balitz zein izango litzateke, nik uste askok Spring Day esango luketela. Mundu mailan ezagunagoak egin dian abesti gehiago badauzkate, baino Spring Dayek badauka zerbait. Eta bueno, gaur honea ekartzeko aitzakia eman dit, udazkenen gaudez daude udaberrin, Rolling Stone aldizkariak aurreko asten edo aurrekoan aterazula zerrenda bat, 21. mendeko 250 abesti onenak izenekoa, hola eman da oso ponpoxo ematen du, baina bueno, egia da 21. mendeak 25 urte dara mazala, irain beste ere, eta bueno, zerrenda izan liteke beste abesti batzuen ere bai, baina bueno, aukeraketa bat egin dute, eta Spring Day jarri dute 37. lekuan, badaude baita K-pop bezala kategorizatuta dauden beste talde batzuen abestiak, New Jeansenak daude, Girls' Generation eta Blackpinkenak ere, aipamentxo bat egitegatik beraiei ere. Baina hoxe, Spring Day abestia ekarri nahi nun honea, zuek esan dezun bezala, ez? Badaukalako abesti honek sentimendu asko, eta kontzertutan abesti hau abestea da oso potentea, ni kontzertu gutxitan egon naiz baindik eta taldearenako haindik ez, baino publiko oso milaka pertsona abesti hau elkarrekin abesten entzuteak indarra handia dauka. 2017an atera zan, You Never Walk Alone albumaren parte da, 2013an atera zan, eta bueno, azkenen egile saltza bat izaten da abesti askotan, ez? Bakoitza jartzen dulako bere partea, baina bueno, egile nagusienen artean ere badaude taldeko bi, diala Namjoon edo RM, eta Jungi edo Suga. Orduan, beraien esperientzia pertsonaletatik asko dauka, ez? Pixka bat transmititu nahi zuten edo hala esan izan dute behintzat, hori atzean utzi behar dezun horren edo bidean gelditu den horren nostalgia hori, ez? Beste bizitza batetara zozenean edo beste hiri batetara, beste realitate batetara, lagunak geratzen dianak, eta pixkat hortikan idatzitakoa da. Abestiaren lehenengo esaldia da Pogo Shipta, I miss you, falta motatzen zaitut, eta esango nuke dela koreeraz ikasiko dezun lehenengo esaldietako bat. Pogo Shipta. Pogo Shipta, bai. Pogo Shipta. Pogo Shipta.
Ze polita. Bai. Sonoria de polita daukara esan nahi dute. Bai, eta gainera hori, pues, gehatzen zaizu, ez? Eta bestia olasten da, eta hori, hori kantatzen da pixka bat, ez? Negu hau ere pasako dala, esaten hitz egiten du, ez? Gorrotatu nahi zaitut, ze gorrotatu ezkero erresagoa izango da, baina ez zintzaitut gorrotatu, eta aguantatuko dugu hemen, mesedez itxaron hor loreak berriz loratu arte, negu hau pasa arte, udaberia iritsi arte. Eta ekarri nahi nun hau ere, beraiek esplikatutakoaren arabera oso esperientzia pertsonaletatik abiatutakoa baldin bada ere abestia, beti lotu izan da baita Koreako historia modernoan oso tragikoa izan zen hondamendi batekin. Ez dago, esango nuke, honik ikusi detenaren arabera, ez dago ez erabat bai estatua, ez erabat ez estatua abestiak horrekin lotura zuzenik daukanik, esan da, ez? Azkenean, hori, beraien esperientzia pertsonaletatik abiatutakoa dela, baina azkenean evento triste bati ere lotuta badagoela, baina Eta hondamendi hau edo evento tragiko hau da Sewol ferriaren ondoratzea, gertatu zala 2014ko apirilaren 16an, eta, ni haitu nintzen, bakizue, hauek nahi asko gertatzen zait, abiatzen naiz puntu batetikan, eta informazio gehiago topatu nahi izaten dut horren inguruan, eta azkenean bukatzen dut Wikipediako artikuluak idazten gaiaren inguruan, eta honekin ere gertatu zitzaiten, Sewol ferriaren ondoratzearen inguruko artikulua idazten bukatu nun, informazio asko topatzen ibili nitzalako, eta oso gaizki pasanun irakurtzen informazioak, ez? Tragediaren kudeaketa eskandalo bat izan zen, 276 bidaiari zijoazten ferri hontan, abiatu zian irla batera eskursio bat egitera juteko, eta istripu bat izan zuen, eta 276 hoitatikan 306 hiltzian, hoietatikan 250 zian institutoko ikasleak. Hau da, zijoazten eskursio baten. Eta batez ere izan zen eskandalo bat lotxagarria izan zalako tragediaren gestioa, gero ikusi zen itxasontziak ez zitula betetzen arauak, gain karga zeramala etekinak gehiago lortzeko, ikusi zian irudiak, ez, ferriaren ondoratzearen irudiak ikusi zianen, ikusi zan nola ferritikan ies egiten lehenengoa, edo lehenengotarikoa izan zan kapitaina, bere tripulazioarekin. Gure mundu ikuskerako mito hori, ez? Kapitaina dela azkena ontzia... Gaina, hiltzian, ume gehienak hiltzian, barruan harrapatuta, txaleko salbabidesak jantzita, hori zelako tripulazioak eta kapitainak beraie ematen zien agindua, ez hau da, esaten zien, lasai, dena ondo dago, jantzi txalekoak eta egon barruan. Egon hor, ondoratzen nahi izan bitartean. Eta hau ere lehengo batian hitz egin genuen, ez? Obedientzia hori, ez zure gainetik dagoen horrekiko erabateko kulturala dela. Horrek, eta berez logikoa dela, hau da, zure bere ardurapean zaude, zure gainetik dagoen horre, zaindu behar zaitula suposatzen da, baina hori badaude umek gurasoei bidalitako bideoak, audioak, esan digut hemen barruan geratzeko, baina ura iristen ari zaigu, eta gurasoek esaten diete, egon hor, esaten balin badizuete egotekor, egon hor. Eta bitartean, ies egiten lehenengoak beraiek. Zugarria, eh? Eta salbatu ahal izan ziren gehienak, salbatu zian inguruan zebiltzan arrantzontziak gerturatu zialako salbatzea, ze salbamendukoak iritsi zian denborara edo. Oso berandu. Komunikabidetan lehenengo esatezan mezua zan denak erreskatatuak izan ziala, hau da, gobernuak ezkutatu nahizun bere ardura guztia, eta orduan komunikabideetan aurreneko mezuak zian ez denak izan dira salbatuak, bitartean umeak itxotzen nahi zian. Eta hori, geratu zen izugarrizko mina korear gizartean, hau da, izan zian erioz batzuk herrialde osoak sentitu zitunak bereak. Momentu hortan zeon gobernun presidente Park Geun-hye, emakume presidentea, hori ez, gero handikan urte batzutara beste eskandalo bategatikan kargu gabetu zuten, beste ustelkeri kasu batzungatikan, baina kasu hontan ere, hori, gobernuak egintzun denetarik eta gehiago, bere ardura alik eta gehien estaltzeko. Ateraz, gerora jakintzan baita, zerrenda beltza sortu zutela, gaiaren inguruan hitz egiten zuten komunikabideak,
edo artistak zerrenda beltz hortara sartzeko, ez? Eta ez ezaten eduki inolako espaziorik prentxan edo telebistan edo olako lekutan. Orduan, bueltatzen naiz Spring Dayra, abesti hau ez da esaten inola ere, nik ikusi detenagatik amintzat ez da argi esaten Sewol Ferriaren tragediari buruzkoa dala, baino herriak ala hartuzun, ez, baitz egiten dulako hori. Ikusi nahi zaitut, etorriko dauda berria, hemen egongo gara zure zain, eta ikusi gero urte batzuk pasazianean ere, esaten zuten, bueno, izan daiteke, tragedia handi honi lotuta, ez dago ala esan da, baino lotuta daude. Erabat. 보고 싶다 이렇게 말하니까도 보고 싶다 너의 사진을 보고 있어도 Gero kantuek hartzen dute euren nolabait sortze arrazoietatik, baldin eta haufek balira ez, azkenean lotura hori uste dut azaldu duzula ez, baiestatu ez du inor baiestatu, baino agerikoa dela, hartzen dute beste dimentsio bat noski, eta bihurtzen dira, ez dakit, munduko kanturik onenen zerrendetan kokatutako kantuak, hori ere gertatu zaio kantu honi? Bai, kantu hau dago, Koreako abesti entzunenen zerrendan dago beti. Sortu zenetikan gaur egunera arte egonda beti entzunenen zerrenda hortan, ez da ateratzen, oain dela gutxi uste eta aterazala zerrenda hortatikan astebete gati, baina bueltatu da, beti dagor, eta kuriosoa da gaina BTSek abesti berri bat ateratzen dunen, beti da zerrendetan sartzen da, eta lehenengo postutan jartzen da besti hori, baina beti dagor Spring Day, beti dagor, eta da, hori, erregina, bestien erregina, The Queen, gero abestiak bera ez baldin bada ere hain igual zehatza hortan, bideoklipak, interpretazio asko jaso ditu. Egia da nik ikusi ditutela interpretazio bideo hainbat, ez? Jendeak irakurketa egiten duna zer simbolismo dagon, batzuk alde batetikan interpretatzen du, badaude Sewol Ferriaren simbolismoak identifikatzen dituztenak oso argi, lazo horia izan zan adibidez ikur bat erabilizana, eta lazo horiak agertzen dira baita ere, oinetakoak itxasertzean, eta holako gauza asko badaude, baina gero egia da ere, bideoklipak badauzkala beste elementu batzuk, nik ikusi detenagatikan inspiratuta dago, edo kontatzen du Ursula K. Le Guinen The Ones Who Walk Away from Omelas, Omelastik alde egin zuten oiek edo alako badago historio motz bat, Ursula K. Le Guinek kontatzen duena, eta egia da Omelas hori bai agertzen dela esplizituki bideoklipean, eta ez da BTSen hainbat bideoklipetan eta hainbat historiatan agertzen den zerbait da. Omelas, ezakit ezagutzen dezuten, edo familiarizetuta zaudeten Ursula K. Le Guinen literaturarekin, ni egia esan gehiagiez eta berriz ere BTSen bidez iritsi nintzen horrea. Omelas da Ursulak kontatzen duen alako leku utopiko bat, ez? Denak zoriontsu bizi dira, denak oso pozik bizi dira, dena da zoragarria, baina baldintza bat dauka leku horrek, eta da utopia guzti hori edo zoragarritasun guzti hori oinarritzen da ume baten zoritxarrean. Ume batek miserian bizi behar du, leku hori hola izan dadin. Eta iristen da puntu bat, zeinetan Omelaseko herritarrei esaten zaien hori horrela dela, eta orduan iristen dira puntu batetara, zeinetan erabaki behar duten ontaz konstiente izan da, utopia honetan bizitzen jarraitzen dut, edo uzten dut. Eta uzten dut hortatikan ez, Omelas uzten duten hoien historia hortatikan hartzen du baita ere BTSek inspirazioa bideoklip hontarako. Spring Day BTSen kantuak eman digu ezagutzeko tragedia, eman digu ezagutzeko Omelas bezalako paradoxa edo metafora sozial bat, eta eman digu gerturatzeko gehiago Hego Koreako kulturara ere. Aiora Mujika plazar bat berriz ere, eta aste pare batean berriz ere ikusiko dugu elkar. Etorriko naiz. Bagoaz aste gura gozatzera Oiana Maritorenak enbe datorren ostiralera arte. Eneko Iturbe astelenera arte. Eta entzuleok zuek plazar baduze, astelenean gu goizeko 10 eta 5 hementxe izango orain, informazioaren txanda hementxe naiz irratian zaindu asko, eta asteburu ona pasa.
Keep calm and bigarren kafea.